Geu antolatu gara sistema patriarkal baten bizi garelako eta aldatu nahi dugulako. Orduan lehenengo pausua izango zen antolatzia, emakume taldea antolatzia, eta hortik abiatuta mesua zabaltzen hasi beharko ginateke. Eta, hori izango zen gure lehenengo jarduera. Eta, anak esan duen bezala, sistema heteropatriarkal batean bizi gara, eta hori uni esparruan ere islatzen da, ez? Edozein mailatu, instituzio mailan, baina baita ikasleriaren arteko harremanetan eta halakotan. Orduan, gure helburua da, kurtsoan zehar egingo ditugun tailerretan eta bereziki gertu dauden jardunaldietan, hori bisibilizatzea, ez? Eta normalean kuestionatzen ez ditugun gauza horien inguruan hausnartzea eta eraikitzen hastea, ez? Molde berriak, alternatiba berriak, azken finean, sistemak normalizatu dituen erasoak bizibilizatu nahi ditugu eta erantzuna eman edo planeatu edo behintzat ikustea erasoa dela. Naturarekin baten partetik, uste dugu unibertsitateko eredua aldatu beharko genukela. Zergatik? Hainbat alor dauzkagu, lehenik eta bine ardatz teknikoa, ez da? Unibertsitate bat izan da, uste dugu energia berriztagarriak gehiago erabili beharko ditugula, ez da? Ari gara hitz egiten guzki plaketaz, nahiz eta odakigun hemen funtzionatzen ez duten, unibertsitatean egiten den kontsumoaren inguruan eta honetaz, zehazten gara, bai jaten dugun jakietan, bai jaten dugun kontuetan, ez da? Askotan dakigunez, hemen erabilitako haragia da industriala, hau da, kapitalismo zentsu batetatik ekarria, honek dakar animalien erabilpena, ez, objektu gisa eta kontsumo gisa, ez animali gisa, ez da, animali hauek inoiz ez dira izaten animali. Eta gero, bestalde batetik hitz egin dezakegu, klase batzuetan ematen diren gertaerak, ez da, eta disekzioak, animali hauen erabilera. Honen aurka, zer proposatzen dugu? Uste dugu, unibertsitateko eredu batean, zinetan karrera bat ikasi ez aparte, munduaren inguruko ezagutza izan behar dugula, ez da? Eta ezagutza honen aldaketa, eta naturekin bartetik, gure uraren, elektrizitatearen erabilera hobetzea barko genuke, eta beste alde batetik ere kontsumoa hobetzea. Beraz, jakin lokalak, temporadazko berdurak eta fruituak, eta janari ekologikoagoa beharko genuke. Eta noski, alternatiba beti ere vegetariano eta veganoa. Hau da, azkenean kontu horretan, zaila da hori, lortzea gu jaten. Hemen. Hainbat gabezi ikusten genitulako. Adibidez, hautazkoetan nahiz eta euskeraz hautatu, gazteleraz ematen dira klase guztiak. Irakasle askok gazteleraz ite dute, nahiz eta zuk euskeraz hautatu. Apunte asko eta olako gauza asko gaztelera hutsean aurkitze ditugu. Administrazio mailan ere, adibidez, kafetegian ez dakite konbertsazio normal bat aurrera ematen euskera hutsean. Elurretako langile askok ere ez dakite, eta hori dena buelta emateko eta behingoz Euskal Herri mailan eta kampus mailan euskeraren normaltasuna lortzeko, borroka egiten dugu. Azpimarratu nahi dugu, EHUk eskaintzen digunarekin ez dugula bat egiten. Gu ikasle batzuk bezala tratatzen gaituzte, hartzaile soil batzuk bezala, eta gu gure burua ez dugu bat ere ongi ikusten toki hortan. Badugu gaitasuna sortzeko ikasi nahi duguna, eta gure artean lan egiteko ikasi nahi duguna aintzineratera maiteko. Beraz, hortarako gu prest gira sortzaile izaiteko eta horretarako sortu ditugu jardunaldi batzuk guk. Gure helburua da guk sortzea eta
beraz izaitea prozesu parte hartzaileago bat eta guretik ikastea. Gu kurrengo jardunaldietan bi hitzaldi prestatu ditugu. Lehenengoa geu elkartetik eta ale aldizkaritik kide bat etorriko da. Ekimen prestatu ditugu jardunaldietarako. Lehenbizikoa aste arte 17an izango da. IBEF-en, autoestimari estima deitzen den tailerra egingo dugu. Aurtengo itxialdirako bi tailer antolatu ditugu naturekin batek. Lehenengoa, las hippies también se lavan, edo los hippies también nos lavamos, deitu diegu. Honekin zer ikasiko dugu, produktu naturalekin higieneko produktuak egiten. Tarako jardunaldi batzuk sortu ditugu, eta jardunaldi horietan landuko dira hainbat gauza. Alde batetik EU 2015 aipatuko dugu, baina pedagogikoki gehiago. Janai baita ez dugu hitzaldi simple bat eman nahi, baina ipuinen bidez eta saiatuko gira lantzen EU 2015en inguruan. Gure bigarren tailerra izango zen asteazkenan, 18, autoestimatik biktimismoari eraso deitzen dena. Bertan autoestima landuko dugu apurtzoet, baina gehien bat ikusiko ditugu zeintzuk diren eraso, nola reakzionatu behar dugun, ze tolerau behar da, zer ez. Garrantzitsua dela gu euskaldun bezala adibidez lehenengo esaldia euskera zin, eta aurrera eraman gure egunerokotasunean. Azkenean gu euskaldunok inbar degula euskeraz eta bestela norkingo du.